Gaur agian Espainiako komunikabideren batek eta txalo bat emango dizue, agian, seguruenez ez, seguruenez hoien ustez ere, gaurkoan bigun xamar aritu zaetelako. Eta eske kontua da hoiek asetu ezina direla. Inoiz ez da nahikoa beraientzako. Orduan egin dezakezuen nahi duzuena, antzeslan guztiak eta gehiago, eta inoiz ez da nahikoa izango hoientzako. Konturatuko zarete, espero dut. Eta Ares jaunari gauza zehatza nahi diot. Ea behingoz irakurtzen bintzat ikasten duen. Un poco de lectura comprensiva. Por un lado, con respecto a las declaraciones de no sé qué dirigente de Sortu. A ver si distingue entre lo que pone y lo que usted se imagina. Eso por un lado. Por otro lado, algún día, si tengo la oportunidad, le traeré la ponencia Oldartzen y comprobará que eso de la socialización del sufrimiento no aparece en toda la ponencia. A ver si dejamos de hablar de oídas y empezamos a hablar en base a lo que leemos realmente. Eta bestela, zuei ere ekarriko dizuet, zuek ere irakur dezazuen eta ikusiko duzuen nola halakorik idatzita ez dagoen ponentzia osoan. Gero halako erronka lehen bota duzuna eta hori guztia, ulertzen dut hori ere antzeslanaren baitan sartzen dela, espektakularen baitan sartzen dela. Tira, hortarako berriro ere esango dizut, bake eta elkarbizitza demokratiko sustatzeko lantalde bat dago hemen, legebiltzar honetan, ponentzia bat dago. Sartu zaitezte eta hitz egingo dugu. Hitz egingo duzue, Laura Mintegi Andrea eta Julen Arzuaga jaunarekin. Beraien jarrera badakizue zein den. Zubiak ere ikitzeko prest, elkarrizketarako prest, akordio berriak lantzeko prest. Ea zuek ere erantzuten dizuen horri. Bada garaia lanean hasteko eta halako antzeslanetan aritzeari usteko. Gu PNV-rekin eta gauza askotan ez gaude ados, beraiek gurekin ere ez. Horregatik hitz egin nahi dugu beraiekin, horregatik eta eztabaidatu nahi dugu beraiekin, ea posible den adostasun berriak lantzea. Guk uste dugu hori dela abiapuntua egokia guztiontzako. Eta hori da gaurkoan inolako erronkari gabe, inolako antzeslanik gabe, inolako desafiori gabe luzatzen dizuegun gonbidapena. Goazen esertzera, goazen hitz egitera eta goazen behingoz bakea eta elkarbizitza demokratikoa guztion artean eraikitzera. Horretan elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko.